behin Severioren datu guztia ditugula, noski pentsa ezazue zuen herri guztiak txertatzen dituzuela eta sekulako datu pilak izango dituzuela hemen. Baina gogoratu lehenengo araua zein den. Hori hau ez dugu inundik inorara ikutu behar. Orain, honen helburua izango da grafiko bat sortzea, grafiko bat. Eta era askotako grafikoa daude. Horretarako, hau denak aukeratu behar ditut, herria, hau denak, eta badibidez, oraingoz Severio daukagulako, baina bestela hau denak aukeratuko genituzke, baina oraingoz, herria barkatu, urteak eta noski Severion izandako datuak, ezta? Hau dena aukeratuta, ona gatoz, irudi honetara eta ikusten duzuenez, txertatu diagrama azaltzen da. Honi ematen diot, eta automatikoki diagrama bat sortzen dit. Ikusten duzuenez, diagrama mota hau zutabe diagrama izena du. Vale? Diagrama honek zutabe diagrama izena du. Baina guk ez dugu hau erabiliko. Hauek erabilia daitezke gauza askotarako, baina guk ez dugu hau erabiliko. Guk hau erabiliko dugu. Diagrama lineala. Klik, hemen egiten badugu, aldatu egiten da. Eta ikusten duzuenez, gure diagrama, gure grafikoa sortzen digu automatikoki hemen dagoen informazioarekin. Eta beti bezala, I koordenatua eta Ixa koordenatua. Hemen gauza garrantzitsu bat, agian batzutan arazoak izan ditzakezue herri bat baino gehiago duzuenean. Ze batzutan hauek agertzen dira eskubialdean eta herriak behealdean. Horretarako, honi eman, trukatu errenkadak eta zutabeak, eta begiratu zer gertatzen den. Behan dagona eskubira pasatzen da, eta eskubian dagoena, bera. Berriz ematen balin badiot, bere egoerara itzultzen da. Beraz, herri bat baino gehiago duzuenean kontuz, eta erabili trukitu hau. Ados, behin grafikoa sortu dugunean, dena, zati bakoitza aldatu egin daiteke, nik adibidez, handiagotu egin dezaket, gero deskarratzearako orduan hobeto ikusteko, bai? Hemen txotziko dut, tamaina honetan adibidez. Eta era berean, nik izenburu hau aldatu egin dezaket. Eta jarri ezaket, bi klik eginda, Severioko, berezko, azkundea. Kolorea aldatu nahi duda, edo tamaina, aldatu dezaket, begiratu. Tamaina aldatu egiten da. Eta kolorea ere, aldatu egin dezaket. Noski, ezkerreko hau ere bai, bi klik eginda konturatzen bazarete, dena aldatu daiteke. Eta beko hauek ere bai. Agian kolorea aldatu dezakegu, ondo ikusteko, kolorea hau ez da hoberena, noski, baina, agian horrela. Eta, bai, I koordenatua eta Ixa koordenatuaren datu guztiak aldatu daitezke. Beraz, hemen duzue grafiko hau. Eta grafiko honetan argi ikusten da zer dagoen. Berezko azkundea herri honetan kontua ondo izibiltzekoa da. Ze dena da 0tik azpitik. 0tik azpian dago dena, -2, 2011an -5, 2016an -11, beraz hemendik ere ondorio pilo bat atera daitezke. Grafiko hau ere, adibidez zuen dokumentuetan txertatu ahal izateko, botoi honi eman, 3 hauei, eta deskargaturi ematen diogu. Guk kasu honetan PNG bezala deskargatuko dugu.